Hizkuntza ohituretan eragin eta ohiko harremanetan euskara gehiago erabiltzeko sortu zen Euskaraldia. 220.000 lagunek eman zuten izena Euskal Herrian. 1804 Elgoibarren. Badago zerrobetua, baina Euskaraldiak erakutsi du baleko ariketa dela herritarron hizkuntza praktiketan eragiteko. Jendeak, oro har, bete zituen hartutako konpromisoak. Euskaraldiaren bigarren edizioa 2020ko udazkenean izango da, eta norbanakoekin batera, entitateek ere era aktiboan parte hartuko dute. Erakunde publikoak, kultur, kirol eta bestelako elkarteak eta mugimendu sozialak, merkataritzari lotutakoak, industria mundua, hezkuntza. Entitate bakoitzean, euskaraz aritzeko espazioak identifikatu eta ariguneak sortzea izango da helburua. Euskaraz lasai aritzeko guneak dira ariguneak. Ariguneetan kide guztiek ulertuko dute euskara, eta ariketa egiteko erabakia beraiena izango da.